Laguntza bideoekin jarraituz, bigarren bideo honetan jarraituko dugu lehenengo bideoarekin eta egingo dugu OPC-ua bitartez, protokoloaren bitartez argitaratu eta jasoko ditugun aldagaiak sartuko ditugu eta zerbitzarian gehituko ditugu argitaratu ahal izateko eta ikusiko ditugu beste programa batuen bitartez ea ondo publikatzen ari garen. Bueno, lana aurreatzeagatik DB bat sortu dut, MCD izenekoa, bai? Eta hemen sartu ditut Moodleen daukazuen, bueno, PDF-a erronka azalduz, eta hemen berak esaten digu, bai? Ze aldagai dauden komunikatzen gure biki digitalarekin. Orduan, banan-banan sartzen joan naiz, datu mota kontutan izan, eta, bueno, deskripzioa, bai, kortar-pegar. Bai, dago kortar-pegar eginda, argi izan, bueno, ze osoak direna enteroak, bull, realak, eta bar. Vale? Hori DB batean. DB hau, bai, askotan, bueno, optimizatuta izateak arazoak ematen dizkigu, kendu egingo dugu, bai. Kendu egingo dugu, DBA optimizatuta ez egoteko. Eta hurrengo pausoa, firmware eta bersio hauetan, komunikazio OPC-ua jartzen digun hemen, sortuko dugu zerbitzaria deituko dioguna, adibidez, MCD input, bai, sarrerak. Vamos diogu aceptar, eta hemen bilatuko ditugu gure DB-an, bakarra daukagu, orduan, zeintzuk ziren sarrerak. Sarrerak dira entradas, itiala left conveyor, right conveyor, sensoreak, bai? Orduan, left conveyor eta right conveyor markatu eramango ditut, eta zein gehiago dira sarrerak? Bueno, azkeneko lau hauek. Encoderra eta gripperra. Encoderra eta gripperra. Bai, gure garra hartuko duena, bai, gure bentosa edo. Encoder bat. Encoder bi. Igual denak aldi berean batea dago, baina encoder iru eta gripperra. Vale. Hau itxi egingo dugu eta sortuko dugu irteren zerbitzaria MCD output. Eta hemen berdin, bai? Bilatu gure DBA programan jarri dugun eta bestiak izango dira, bai? Saiatuko naiz horrela, a ber. Hobeto, bai? Eta left, right, position. Hauek zirela uste dut. Bai, ziurtatuko gera, bat, bi, iru, lau, bo, sei, zazpi, zortzi, bederatzi. Gure dokumentazioan, irterak dira bat, bi, iru, lau, bo, sei, zazpi, zortzi, bederatzi. Bueno, prinsipioz berdin dago. Hau horrela ja, kargatuko diogu PLC-ari. Bai? Kargatuko diogu PLC-ari. Zuzenean daukat kableatuta, bai?
Modulo guztiak. Sobreescribir todos. Finalizar. Jarriko gea ber dena ondo dagoen, online. Eta ikusten dugu dena berdean dagoen, hau da, PLC-an daukaguna eta gure programan dagoena berdina da. Orduan ikusiko dugu, argitaratuta. Horretarako dago programa bat izena duna UAExpert. Bai? UAExpert irikiko dugu. Programa honek egiten duna da bakarrik ikusi zer argitaratzen ari den, bai? Ez du PLC argitaratzenen ari diren aldagaiak ikuste ditugu OPC-a bitartez. Orduan, gehituko diogu gure PLC-a, ja hemen dago, bai, kablatuta daukagulako. Bueno, OPC-a protokoloa enkriptatuta daitezke, kontraseina jarri eta bai, gu ez dugu ezer egin. Horren inguruan, hau ateratzen zaigu, informazioa, zertifikatuana, bai OPC-arena, aceptar eman, eta jarri zaigu ja gure PLC-a. Orduan hemen, guazen ikustea, server interfaces egongo dira, bai, hemen daude, bai. Eta hemen ikusteko, orain ez nago ezerik egiten, bai, dena jarriko ditut. Eta guain egingo ditera programan aldaketaren bat, eta ikusteko programatxo bat frogatzeko hauek aldatzen direla, falsetik truera adibidez, bai. Zein hartuko dut, adibidez generar pieza, bai? Programatik hau da, bidali gure biki giralari pieza bat botatzeko zinta. Orduan, egingo dugu programatxoa. Mainen bertan egingo dut, programa hau froga bat egiteko da. Booleano da, hemen marka bat jarriko diot, forzatzeko, asmatuta. Eta hemen, esan dakoa, gure MCD-aren pieza sortzeko. Source pieza. Hau aldaketa hauek kargatu egingo ditugu. Gezia beraka, bai, gogoratu, offline jarri, gezia beraka. Arazuak ez emateko. Online jarriko gara. Vale, eta orain jarriko dugu hemen eta hau zala ustedet, bai? Ikusiko dugu source pieza 14 hau, ea ze gertatzen den, bai? Ikusten da nola PLC-a
bueno, aldaketa hori egiten ari den. Bai? Ikusten da, ez? Hemen aldaketa true, false. Bueno, besterik gabe bideo honi bukaera emango diot. Hurrengo pausua 3. bideo bat izango da, non ikusiko dugu ja nola konfiguratu gure NX dagoen biki digitala komunikatzeko gure PLC-arekin.